Ander, jantzi naiz, Ze oso importantea omen da, egunero kaleko arroparekin jantztea. Rollo jantzi, eta zu pijama hori, joan behar duzu, igual gero dutxatuko zara eta kenduko duzu pijama hori, bale? Eske zaude pixka bat utzita bezala, esaten den bezala, de Bueno, ez da ezer gertatzen, bale? Dira gertatzen diren gauzak. Baina mesedez, egun hauetan ez gaixotu, bale? Daudela larrialdietan deboten bote daude. Madre mia, aprobetxatu egun hauek, segurazki aitona amonak faltan somatuko dituzue, oso importantea da haiekin komunikatzea. Orduan pentsatu dut, egingo dugula lehen bezala, kartak idatzi. Bale? Oso importantea da, ez baduzue ni bezalako makina modernorik, ados, egin dezakezue eskuz. Taka, taka, taka. Niri iloba enaitz, nik ez dut seme alabarik, baina ni baitut ilobak ditut. Itxoin, Mira. Enaitz, zer modu zaude? Gauza piat egiten ari zara, ez da? Bizkotxoa egin duzu? Amatxo maitia. Eta induzu marraztu, margotu, egin duzu alakorik, begiratu interneten enaitz mesedez zera nola den limoiarena, bale? Zuk idazten duzula limoiarekin eta gero, iske ez dakit, suarekin egiten den, eta suari buruz hitz egiten. Badukat beste egun batean egin behar dizut suaren numeroa, bale? Ez duten saiatu, ari naiz sortzen traje bat, sua egiteko traje bat, eski flipatu behar duzue ne trajearekin. Bueno, enaitz, asko maite zaitut, bale? Zaindu zure ama, zure aita eta zure arreba, bale? Musu bat, hemendik horikaineraino. Kontutan hartu eta ni nagoela sakanan, hemendik horikaineraino, bada musu handia, ez da? Ander? Perfecto. Venga. Eske nago hemen gizon batekin garen doina pasatzen, txiko. Hemen harrapatu ninduen, badakizu marten egon nintzela, ez da oporretan. Bueno, hemen harrapatu ninduen eta hemen nago gizon batekin, eta bera bakarrik nahi dut dena grabatu, hemen ematen du gaudela gran hermano, enaiz. Bueno, maitia, asko maite zaitut. Agur, jogur.
Groenlandian ez dakigu zer gertatzen ari den Ander Groenlandian. Barkatu, hurbiltzen ari naiz gehiegi, barkatu, baina Ander Groenlandia, bale? Mesedez, biharko jakin behar dugu Groenlandian nola dauden. Oso importantea da jakitea nola dauden Groenlandian, porque hau namala bagoaz deno Groenlandiara. Bale? Venga, peña. Influencers! Instagram, gogoratu, @pantxikalamur Instagram eta pantxikalamur Facebooken. Jarraitu nazazue. Tren con destino confuso va a efectuar su salida por la vía 2. Cincinnati-rako trena 3. trenbidetik berehala aterako da.
Eta gauza bat esango dizuet, bira ze influencer nagoen oraintxe bertan, osea, eske benetan. Osea, zen behar ditut jarraitzaileak, karanguena honetan, hain behar ditut nik jarraitzaileak monton bat. Eta gauza bat esango diet nire lagun artista guztiei. Bale? Artista, zirku artistak, musika artistak, margotzen badute ere, adibidez bereien obrako erakutsi aldizkigute, Ander? Karo, eske, ez badakizu dena niri benetan. Bale? Bidali behar diguzue, nora? Pantxikaren kutxa, ez barkatu. Pandoraren kutxa? Punto? Ez. Ez bidali horretara, bale? Ez duzue bidali behar. Bidali behar duzue, Pandoraren kutxa, abildua, euskalherria.com. Ez. Arroba, ez. Pandoraren kutxa, @.es. Pandoraren kutxa, Pandoraren kutxa, hau da oso influencer ez da, Ander? Pues sí, bai, hola. Pandoraren kutxa, arroba, esaidazu kartel batean, Ander, esaidazu kartel batean, mesedez.
Anita, don't mind, you need to know some things about this woman, this Anita. Anita, don't fear you, no one can control Anita, need to be in charge. Anita, need to teach you the recipe. Anita, need to recycle DNA. Anita, need to reach you ASAP. Anita, need to spell ANITA. Get out of the way, you're not in the hunt, you're knocking the gong gong, there's nothing. Get out of the way, you're rolling a stone, you're knocking the gong gong, there's aiming at. Get out of the way, we'll follow the sun, as long as the drum is rattling. Get out of the way, remember my name. I need to know. Anita, don't